laguna du, eta esan zigun hiri bat, zeratik ez duzua beratzen da, nik lupa iruditzen dira. Baina, uste denuen, ideia izango zela, plazaratu berri dituen liburutako baten edo aurkezpena egitea horreko zitzegula, ez? Aurkeztu berri aurkezten egitea, Kataluniatik etorri berria da, ez? Komenzatu dugira pasadorena, edo sekola kontatu garen izkizune gautzena. Eta ez, Ibanen bideia, garaxe bizikoa, Euskal Literaturan mitoa apurtzenena da. Ere izartuko, mitoa apurtzeko sortuak direna da ez da hori defenditzen, lan hori Ibani utziko baitio. Eta gauzatxo batzuk, apuntetxo batzuk, Iban zalduaz, ez? Esango nuke idazle oparoa eta anitza dela, literaturaren alor asko jorratu dituela, musika beti egon dela presente, oso presente, haren ekoizpenetan, jasotako sariak ere ez dira gutxi izan. Importantea, nire ustez, gai izan dela, Ipuinei dagokien errekonozimendua ematen, aspaldian Gasteizko Geu elkartean irakurle klubaren koordinatzaile dabil, Bolgako batelariak literatur inoizkari kosakoan aritu zen, bere kontuak baitikane oharrak eta ondarrak blogean eskintzen dizkigu, Galde aldizkarian laguntzen du, perlak ere baditu, ze pentsatu edo ematen dutena, idazlea lotxa galdutako irakurlea da. Idazlea lotxa galdutako irakurlea da. Duela urte batzuk, argian egin zioten elkarrizketa batean, Ibanen iritzia, Ibanek defenditu zuen, ipuin bakoitzak hurrengoa irakurtzeko grina piztu behar du. Gertatu izan zaigu batzukan, ipuin batek egin iratuta. Batek bestearako neurrin, baina grina piztu behar duela. Defenditzen du ipuin liburen irakurlea, novelen irakurlea, baina subiranoagoa eta independenteagoa dela. Garbi, Ibanen ipuinez, esango nuke irekiak direla. Eskuzabal jokatzen du eta gonbidatzen gaitu, irakurlea gonbidatzen du nolabait parte hartzera. Ez dut potolorik aipatu komentar literatura eta oratorik. Finean esango nuke irakurlea gu bidaian jartzen gaitula. Bidaian jartzen gaitula literaturaren errealitatetik errealitatearen literatura. Eta bestikan gabe batzuekin. Vale, eskerrik asko tortzagatik ona. Bueno, badakit hori eta zabatzen baina, egin izan banu posibilitatea nukela autopropaganda egiteko, baina, txantzi datenean, zerbait egin, Euskal Lotxa, badakizu Euskal Lotxa nola, Euskal Lotxa sentitzen dezu zure buruaren autopropaganda egitearena, baina, egin izan banu posibilitatea nukela, por supuesto, aprobetsatuko nuke. Baina, erabaki dut ez nitaz hitz egitea, ez eta azkenean nitaz hitz egitetu da, baizik eta beste buruz hitz egitea eta gaizki. Hori nire etxean ditzen zailo lagunak egiten, egiko duan zailo. Orduan, Euskal Literaturaren mitoak apurtzen, batzuk igual izango zerte literaturaren edo euskararen alorrekoak, beste batzuk ez, espero dut interesgarria izatea. Guztientzako eta edo nolare ordu bete bakarrik eman didatea, oseak, ez da ikesterako ere izango, txaplata bat suertatzen baldin bada. Mintzaldi honetan, saietuko naiz, aukeratu ditut gehiago daude, baina aukeratu ditut denbora kontuagatik, eta ez dakit denbora emango dean guztirako, horregatik dedikatzen naiz ipuinetara, ni enroiatu egiten naiz asko ikusten ez duen bezala, eta ipuinak bintzat disiplina bat ematen dit, baina hemen, bestea ipuinak, mintzaldia, pasei mito, edo topiko desegiten saietuko naiz, alde batetik, Euskal Literatura guztia kaka bat. Bestetik, Euskal Literatura guztia edo gehiena, kalidad izugarri honekoa da. Kontraesakorrak dira mito batzu, baina existitu egiten dira.
Hiru, euskal literaturan liburu gehiegi argitaratzen da. Horrekin ere ez nago ados. Gauza, euskal gatazka izango da euskal literaturaren salvazioa. Joseba Sarrinian edo nork, edo noiz, edo non, deidi zaioke, hori da mito bat desegin ikako ditzateke. Eta sei, euskal idazleen bizitzak ikaragarri interesgarriak eta pasionanteak. Eta azkeneko bat desegiten zaitu. Arreite zen lehenengoarekin, euskal literatura dutia, kaka. Edo, okerra godena, kalidade estandar, baxua duen produktu bat. Baxua zerekin konparatuta, batez ere gure inguruko literatura ondiekin, ala nola, gaztelanezkoarekin edo frantseseskoarekin. Nik behintzat hori irakurrekuetan eta daukadan esperientziagatik esan dezaket, zela jende holan, literaturzalea dena, baina esaten badena diozu euskera azabertze irakurtzen duen esate dizu ezerrez. Berak irakurtzen duela, baina ez euskera azabea. Eta gainera hori, zuek irakasleak zaretenak, eta kasu batzuetan inkluso alor honetan ibiliko zeatenak batzu, badakigu, badago halako kurroa bat irakurketarena, eta euskerazkoa erortzen hasten da, nera bezala bukatzen den momentutik aurrera. Batzutan ez da hasten ere, ez nik bintzat ere etxean ikusten dudana, ez guartak. Eta nik uste dut badaukela zer ikusirik hezkuntza sisteman, gure seme-alabei txikitan ereiten zaien ideia batekin, agian nahi gabe egiten dugu zerbait. Hau da, lehenengo erasoa, eta oroar irakasleen kontra den denez, jarri du lehenengoa, zorrela bintzat ja azten gara alaizkietan. Neri iruditzen zaite asimetria oso handia dagoela gure gazteei bidaltzen dizkiegun irakurgaietan adegin. Adibide bat jarriko dut, batxilergoko bigarren kursoko ikastetxe kontzertatu batean agindutako irakurketa duela 2 urte. Gaztelaniaz, jarri zieten aukeratzeko Guardian del Centeno, Salingerren klasikoa, dakizuen bezala, gazte literatura bezala saltzen da, baina ozein harinetan irakur daitekena, itzela da, dakizuen bezala, edo aukeratzeko, Bukowskiren La senda del perdedor. Beste klasiko bat, estatu batuar literatura, zikinarena, esango genuke. Eta euskaraz, zer jarri ziren? Arrotzaren esku, Alberto Ladrón Arararen. Esan nahi dut. Hau zer da, hau da literatura, beltz, thriller modukoa, baina nire euskal thrillerra beti iruditzen zen konparatuta suediarrarekin edo estatu bat horrekin asko zere gauza anorexikoa bat, oro bat, ez. En fin, nire zalantzak dauzkat konparagarriak ote diren eskatzen dizkiegun bi irakurketa mailak gaztelanez eta euskeraz. Eta hemen, ikasketxe publiko bateko, DH-ko laugarren kursoko instituto publiko bateko lanena agindu. Alde batetik, gaztelanez, hemen ere aukeratzen ematen zieten, ez zergatik euskera ematen aukeratzen. Jarri ondoren, El vagabundo de las estrellas, beste klasiko bat, gazte literatura hartzen dena, baina, edo, eta hemen nila, geratu nintzen ikueto, da bat, Ernesto Sabazoren El túnel. Literatura gumeko, literaturako latinoamerikanoko klasiko, itzela, eta liburu iluna dagoen lekuetan. Euskeraz zer? En fin, gure literaturaren torrenteren, nolabait esateko, Jon Arretzeren 612 euro. Hau da, oso maila bajuko literatura konparatuta Sabatorekin, edo Jack Londonekin. Eta hor du nire galdera da, ze ideia atera ezakez, 15-17 urteko ikasle batek, begien biztako disimetria, honetatik, hau da, gaztelaniaz eskura duen azka, droga, behintzat literaturzalea, bihurtzen bat bada. Nire hor dauzkat nire zalantzak, irakatzi behar dugun literatura maitatzen, edo matematikak maitatzen ez dugu irakasten, baina literatura maitatzen bai, eta horretarako gauza errazak eta jarri behar ditugula, eta ez. Nik nahi dudana, literaturzale bezala droga hona, eta, ematen didatenean,
Jak London edo Sabato, eta horren parean, ematen baldin baditi horren joan arretxe, badakit zer den droga ona. Azkenean, zein ez dagoen portatuta behintzat. Hori, kontutan hartu batzutan oso ez tegula kontutan hartzen itzulita daudela gauza horiek. Epatu dituen liburu guztiak, ez badira guztiak Londonen beste batzuk daude euskaratuta, eta ondo euskaratuta, etune, barne. Eta gizentzua daukan, gaztelania jakin da euskaraz irakurtzea, hori beste eztabaida bat da, baina egon euskaraz badago. Eta badakit, diglosiaren kontu guztia dago, gure hizkuntza ereduen gabezia guztiak, baina gero, gauza batzuk ez dira harritzekoak. Lagun bade bat, urte, badakizuen, herrialdan, Jon Guridi eta Igor Zubeldia, izar berriak edo orduan berriak zirenak. Eta egiten diete galdeketa bat, etzero portatu da, prentsa irakurtzen dezu, eta zein da irakurri dezun azkeneko liburua, Jon Guridiri, ez dakit, eskolan irakurri nuen azkenekoa, naiz irakurri zalea, normal, halako hezkuntzarekin. Eta besteari, gauza berbera. Zein irakurri dezun azken liburua, ez dut gogoan, eskolan derri gortutakoren bat. Egin da musika gustatzen zain begiratzen dezu eta ere esperantzak ez dira oso ondia. Ugolariak dira, baina ere niri halako gauzak irakurtzea hezkuntza sistematik pasatu ondoren desolazio ondia sortzen dit. Nik sinetsi nahiko nuke euskal literaturak halakoa baina ere du hobeak eskain ditzakela. Horren txarra, ez dela uste dudako euskal literatura oroa, gero badaude gauza txarragoa eta gauza hobeak. Falta da, eta hemen Angel Ertxuldiren ideia hori hartzen dut, pixka bat irakaslek sinistea, besteak ez dut uste bakarrik irakasleen kontua denik, baina falta zaien agian irakasle asko dira euskeraz gehiago irakurtzea. Eta gara, agian falta dena da norbaitek esatea zer den ona irakurtzeko, alegia. Eta hemen egiten ari dira, alegin batzuk. Ez dakit ezagutzen dezuen, hori dira Nafarroako irakasleak, egon dira egiten alako kanon bat, irakurketak iratu bat eskaintzeko ikaslei, hori horretan daukazue, Educación Navarra Eskolako literatur kanona. Eta hor badago nolabaiteko alegin bat, ez irakurketa batzuk nolabait proposatzeko eta inkluso agida, irakurketa agidekin eta bar, itzulpenekin eta bar, pixka bat alde horretatik euskerazko literatur, euskeraz dagoen literatur horna pixka bat eskaintzen. Goazen bigarren mitoarekin, agian, esaten duen bezala, pixka kontrasankorra gertatzen dena aurrekoarekin konparatu. Euskal literatura guztia da, behina kalitati izugarri honekoa. Hau ere badabi, gure mundutxoa. Hain zuzen ere batzutan, beste muturrera joateko daukagun, joera pendular, horren ondorioz, badago jendean, esatzen duena, ez gure literatura dela la hostia, eta momentu honetan hau dela, une izugarri hon batean. Are urrezko aro bat ez bizitzen hariko bagina bezala. Eta are, urrezko aro hori bizitzea beste remediorik izango ez paguen du bezala. Eta ni gula urte eta piko ez irakurri nuen alako elkarrizketa bat idazle batekin eta ni geratu nintzen, behia garran palo. Esan zuenean, kultura txikiek daukagun tragedia da ezin garela ekibokatu. Hau da, ezin diogula gure buruari permititu liburu txarrik idaztea, ez publikatzea, ez itzultzea. Eta horrek hartzen dizu autoexigentzia maila bat inhumano. Nork esan du horrelako gauza, sakona eta gogorra. Evidenteki, arkaizkano, ez dakidan nola lortzen duen, baina beti, begiratzen dio kamerari, da genio bat, eguna binbidea, eta guapa da. Eta ez da alakorik esaten duen bakarra, tartekatzuten dira alako, gorezpenak euskal literaturaren ingurukoak, autoanimozkoak, iruditzen naiz ezkidanak iso batzuetan.
Adibidez, kultura autoktonoa, euskal literatura, kantuak, ikusentzunezko sorkuntza, bertsolaritza, gaur egun urrezko aroa bizitzen ari da. Beltzak, ez beltzak, horrek. Inoiz egin den literaturiko onena, ugariena, zabalena, tanitzen egiten ari gara. Inoiz baino idazle, bitartekari eta irakurle gehiago ditugu, eta den aldiz historian kanpora ateratzen hasia da euskal literatura. Baltzak esan. Aratxo horreta bizta, jarritu egin nago euskal literaturaren mundua zein gorpuztua dagoen ikustea, zein antulatua, zein egituratua, guazi ginean ez zegoen ezatzen. Nik euskal literaturan oso gunean ikusten dut. Urrezko alo baten ez behar bada, baina bai gutxienez zilarrezko alo baten. Zurra bada. Hortarrez, Susargitaletxeko editore hori, gure literatura oso itoga egon da. En fin, amera epikazten. Nia behatzen da eta bostetik aurrera hasi zen bizkortzen eta ordutik bosturtetik bosturtera. Zehatza. Hora periodizatzearen izugarriak izan dira jauzi. Ipiadetan gaudela. Ez bakarrik teknologian, ez bakarrik lanean, baita sorkuntza moduetan eta ideietan ere. Nire ustez, azken 15 urteak gure historia osoko jasoenak, ederrenak izan dira kultura. Poz gaitezen. Ez hori bakarrik, gehitzen zuen elkarrizketa berea, elkarrizketa berea. Datozen 5, 15 urteetan, inoizko aurrerapena handienak gertatuko direla uste dut. Jarrapel moduan. Baina, noratzen dut, azken azkenetan gehien argitu nahi nagoena aldarrikapen hori izan dela. Eta berriro ekartzen dutonaz, esken niri iruditzen zekizua. Eta horrek jartzen dizu, existentzia maila bat inhumana. Hari nizik botatzen kanaren. Eta, ez dakit irakurtzen dituzuen kritika horriak, garrian, deian, edo korrean, gure kritikariak, edo mierma.comen dauden kritikak ez. Baina, ematen dute, egia dela hori guztiek esaten dute. Gure kritikariak, ez dago kritikaia txar bat ere. Gutxien ez dire interesgarriak. Gure liburu guztiak dela pixka bat, modu bat esateko, ez dakitzaten esateko modua interesgarritza, erabiltz, nire geroz eta susmo gehiago eragiten dira, baina, niri, ez dakit, ez dut irakurtzen lehen musikari buruzkoa obsesioak, ez dakit irakurtzen duzuen mundu batzutan tabernetan eta banatzen duten hori ez aldizkari nik komuniak izaten dut, ez gauza hauek, anexe hitzen zean bitartean zehatzeko oso daude. Eta bertan, agertzen dira kritikak diskoenak, nida horrela novedades enteratzen naiz, eta da, hosti ez eden, kritika guztiak dira 7-8, 7 usan gara. Puntuazioa jartzen direte, eta 7-8 dio, 7-8. 10 bat jartzen dute, jo que se, Beatlesen album txuria berrar gitaratzen dutenean, hori da 10 bat. Baina beste guztia da 7-8, batzutak 6 bat, eta hori da, en fin, kasik, en fin. Eta niri, ez da posible produkzio guztian 7-8koa izatea, orduan hariko binetek bizitzen pop historiaren momenturik gorena dudarik gabe. Eta hori pasatzen da, agian behartuko banitu euskal kritikoak nota jartzea, hasiko lirateke beste nota batzuk ateratzen, baina sumatzen du 7-8 aterako liratekela denbora guztian. Nik ez ez sinisten, ikoizten dugun guztia 8 eta 7 artean mugitzen den. Behintzat, nik ezagutzen dudanagatik eta saiatzen ez jarraitzen produkzioa nahiko gertutik, eta orduan ez detuzte autoexigentzia horren zama dugunik, Euskal kritika oroar nahiko onbera dela, nahiko frogatuta dago aspaldidanik. Ez dakit ezagutzen dezuen Ibon Egaña kritikariaren ikerketa, Zangabe denaz liburua, egin zuen azterketa bat 2005 arteko aurreko 30 urtetako kritika periodikoetako, egunkaritako kritikarena, prensako kritikarena. Eta ikusi zuen, konprobatu zuen, en fin, 80ko hamarkadatik aurrera, kritikak bihurtu direla esan dizuedana, 7-8 artekoa. Askoz ere gaineroagoa zen euskal kritika, euskal liburuekin, 80ko hamarkadan esate batera. Normalizazioa izan da horretatik, kritikak galtzea bere alde gaiztoa, nolabait esateko, kontrakoa. Eta, gero, hau da,
utzi dio euskal kritikak hierarkizatzeari, esatea zer den ona eta zer den txarragoa, ez nolabait esateko. Ez da oso hori zergatik gertatu den hori, segurazko badaude gauza orokorrak, posmodernitatearekin lotuta daudenak, jaztakigunez zer den goi literatura eta be literatura, goi kultura eta be kultura, zer den konsumoa, zer den jasoa, orduan kritikak ere galtzen du bere funtzioa nolabait esateko, ez? Eta gero dago beste argudioa, askotan entzuten dena, zergatik ez ditugun egin behar kritika txarra, gurea, kultura txikia, erasotua, ez, bi hizkuntza handi ez zehatuta, ez, inguratuta, ezin dugula gure artean mokokari, ez, gure kritika zerrendiak pixka bat aldarrikatzen zuen bezala konplize izan behar duela, edo duela urte batzuk ere, emakume literatura ikusan aurkizak aldarrikatzen zuen, emakume literatura bultzatzeko kritika txarrak egiteari utzi behar zitzaiola, nolabait emakume liburuen kontra, adibidez, ez. Baina nik susmatzen dut kritika zorrotzen eskasiaren gauza nagusia beste bat dela, eta askoz ere prosaikoa bat dela, ez da edozein honetan, edozein momentutan, tupustean, kritikari eraketa, Euskal Herriko kadeska baten bueltan, topo egin dezaketela, eta idazleak arma gisa erabil dezakeen, edozein objektu sendo izan dezakelarik. Eta honek, evidenteki, ematen dizu, pixka bat gogo izateko gogo gutxi. Edo nara ere, bi mito hauek, mito batek erakutsiko duke jarrera pesimista bat, euskal literatura guztiak akaba da, besteak, guztia oso ona da, eta daukago eskitzia maila izugarria, da, dator nire ustez euskal literatura normaltzat hartzetik nolabait esateko, ez? Nire iritzian, literatura geroz eta normalagoa den bitartean, modak, adibidez moda literarioa, autofikzioarena, autobiografismoarena, novela beltzarena, garai batean, badakizu, bideo hiruberan aldi pasatzen ziren, romantizismoa euskal literaturan sartu arte, edo vanguardiako euskal literaturan sartu arte, orain, bost urteren aldearekin hartzen ditugu, eta beraz onerako, baina baita txarrerako ere, mundu mailan egiten den literatura gehiena ere ez da hona. Eta nire ustez, alfabetatzen maila batetik aurrera, eta idazletzan behintzat, talentua eta talentu eza, eta lana eta laneza, antzeko parezido daude, banatuta gizarte guztietan. Eta horren aramatza ondorioztatzera, gure amaixulanen kopurua ezin ditela, daitekela, kritikek islatzen dutena bezain handia izan, eta hori izango nioke jakina daukagula ekibokatzeko eskubidea, eta zer da, bestela literatura ekibokatzeko artea, espaldin bada, askotan, hemen poetiko tributatu nahi nuen. Bueno, euskal literaturan liburu gehiegi argitaratzen da. Eta hau ere dago, talitate txarraren mitoarekin lotuta, da izpideia bat horrekin lotuta, lehenengo topikoarekin alegia, ez? Eta maiz entzuten den zerbait da, behintzat zirkulo batzuetan. Nik adibidez, Asier Etxeberria zenari askotan, segura asko berak nahi zuen liburu gutxiago argitaratzea, ze horrela zuen lan nahi, beste lan nahi edo. Baina printzipioz, esaten zuen, Garabaia zorrotzago pasatu bertzela, baina ez da bakarra. Osea, adibidez, Atxaga duela urte gutxi esan zuen gehiegi argitaratzen da, gure muga, 800.000 titulu. Esaten zuen, gehiagizko, 2000 argitarapen euskerazkoak urtean, gehiagizkoa zela milioi bateko komunidade batentzat. Eta nik hartu nituen zifra horiek, milioi bat biztanle, milioi bat euskaldun, esperatzen ari gara, baina ez dizkian horrela eta 2000-anik, zitzaidan horrela, bitu egin nuen kalkulo, historia ekonomikoko irakaslean ez, eta zatiketak egiteko ohitura daukat. 2000 liburu urtean milioi bat iztun, ateratzen da 0,002 liburu iztuneko urtean, ez zaita inbeste ikutitzen. Espainiako 2016ko datuak dira, 81.000 liburu, berrogeita 7 milioi Espainiak, eta hori probaginik, Espainiak
Espainiozko komunidade guzti ere zaudezake bertan, ateratzen da 0,0017, fin, ez dago ainurrun, bata bestetik iruditzen zen. Baina, bueno, badakit trampa egiten ari, garela milioi horrekin, zatiketaren zearekin dudarik gabe, ez? Arazo bat daukagula demandarekin. Azken finean, hemen galdera da zenbat gara, meditor ertxun ditan. 800.000 iztun, bazen pixka bat, milioia dago, orobilduz, 800.000, beraz irakurtzen. Ala joan gaitezen beste estremora, ez dakitak lea aldizkari ezagutzen dezu hain zuzen eratxabena, eta da, 1.600 aldizkaria da azpititulua. Berak pentsatzen duelako benetan, irakurle nolabait, benetazko irakurleak, euskaraz direla 1.600. Bien, ez hain iruditzen bereziki optimista. Niki, editorekin hitz eginez, inoiz ez dute ematen ofizialki zifra hauek, zeren, haien negozioaren kontra joango litzateke, baina nik atera dudan konklusioa da haiek kalkulatzen dutela, euskal literatura konsumitzen duen publiko potentzial finkoa 10.000 inguru edo izango litzateke. Zifra baju ez hitz egiten ez. Arkaitz Zubiri, idazlea dena, baina soziologoa dena egin zuen ikerketa bat, eta niri pixkat optimista iruditzen zaidana, nik sinatuko nuke, berak esan dut, ohiko irakurle moderatu, haber zer den hori ja beste kontua da, 20.000 inguru iruditzen. Bakizu, tiradarik altuena izan duen euskal liburua, gutxi da Zubide izan da, eta 10.000 inguru da. Hor esan dezu, hor dago benetan irakurleen komunitateak kontuetan hartuta zenbat ezarri egin den hezkuntza sistema, bai ertainetan, bai euskara duen alfabetatzean, pues bueno, seguro asko. Bueno, vamos, etxa ezagun berrogei. Edo nola ere, hor dago gure literaturaren erronketako bat, irakurle kopuruen nola handitu, seguro asko ez hau bezalako hitzaldiekin konturatzen ari, baina bueno. Irakurketa susuntzeko 11. kanpainarekin guazen, irakurtzea oso polita da, guazen denok. Denik, gauza horiek benetan, 1000 aldiz probatu dira eta argi dago ez dutela funtzionatu. Irakurle kluba, ipatzen denik, irakurle kluba mazazki urte dara mantzat, beraz gustatzen zaite egitea, baina irakurle kluben ugaltze etengabea dela medio. Pues bueno, horrek muga bat dauka, eta taldeak azken finean 20, 10, pertsonetakoak dira. Jarri barko nuke bat ez herri bakoitzan edo oso bakoitzan, portal bakoitzan jarri barko nuke bat ez. Eta bide batez, batzuek pentsatzen duten gero epatzak bezala, irakurle kluben ugaltze hori euskal literaturaren indarra erakustearen ordez erakusten duena da zuzen ere, bildu inbergerala eta gure rollo komunitario horretan, gero afariak eta egiteko, ze bestela ez dago modurik literatura bultzatzeko eta irakurketa bultzatzeko. Ideia bada, batzutan ados nago ez da batzutan ez, zehan karekin altxatzen naiz. Nire iritzia guztiz kontrako bat. Nik esaten nuen Etxeberriari ezin zaiola mugak jarri produzioari. Zenbat eta gehiago produzitu, hobeto. Zenbat eta idazle gehiago izan, hobe izango ditzateke. Lare gehiago, hemen zaudeten guztiok irakurle zaleak bat imazetik, idazle bihurtu berko zinatik ez. Helburu izan berko ditzateke da euskal irakurle guztiak euskal idazle bihurtzea alde. Eta zergatik diota. Eta gainera, en fin, idazle, zerbait argitaratuz, albaldin bada. Ez da izain, euskal edizio sistema. Bueno, ben ideia marxista bat sartuta, azken finean, kantidadea delako kalitatearen arrebaldintza ezinbestekoa. Oda, dudarik gabe, jarraituko da literatura txarrasko argitaratzen badinete irakurle guztiok argitaratuko bagenu, baina, proportzioan, literatura on gehiago izango genuke, liburu gehiago izango genitulako. Eta bestalde, euskal idazleak direlako azken finean euskal irakurlerik borrokatu. Irakurtz, sekula huts egiten ez duten irakurleak dire idazle. Zergatik, kompetentzia zelatatu behar dena. Zergatik, egiten bestea, 2000 izateko, goletak emateko, beraren kontraritzeko, eta
Eta horrela bide batez, lehen aipatu dudan kritikaren arazoa konponduko genuke. Zeren, irakurle guztiak idazleak izango direnez, idazle guztiak bihurtuak izango dira kritikari eta galduko diote kritika txarrak egiteari beldur. Bueno, ala ez, en fin, liatu egin naiz, baina segurazko hortik ere zerbait lortuko gero. Vale, gauza. Bueno, gauza da gure kuadrilla, no, en fin, Edu Galabor nire lagunarekin erabiltzen genuen hitza, ez esateko terrorismoa, ez esateko borroka armatua, ez esateko euskal batazka, ez esateko gauz, en fin, azkenean gauz, ez la cosa. Izan egaz dela niz, la cosa, izateko negero, en fin, belarri perestiko, pero gauza buekin, moztu ez da la cosa, gauz. Bueno, gara batean, jende pixka bat hori, ez ingenu batek ni bezalakoak edo, en fin, Jokin Muñoz bezalakoak pentsatzen genuen gure literaturaren sormarka nagusia, ez munduan zabaltzeko orduan, literatura universalera saltua egiteko orduan, izan behar zuela zer, ez hori, euskal gatazkaren inguruko literatura. Izan ere, Ramon Gaizar Editorialaren un metro klasikotik aurrera, iruita masikoa, eta deno irakurri ez zuena, edo derrigortu hori zantziatenak irakurtzera, nire kasu. Izan da, gai nagusienetako bat. Eta batez ere, 80ko hamarkadatik esango nuke gaiarekin lotutako lan bereziki gogoangarriak argitaratzen joan ziren. Nik zerrenda bat egin dut, hau da nire kanon proposamena gauzaren literaturaren ingurukoa, ez noan ondo denboraz, besterik gabe pasatuko ditu diapositioa eta ikusiko dezu ezen, niretzako liburu honak direla. Hernández Aguirreren Torriko Aizirekin, Aingeru Epatzaren Uru Gerrak, ez da zehazki netaren ingurukoa, baina bai, ez giro sozialaren ingurukoa, Nafarroako ez da aldeko herri batean, gizona bere bakar batean, evidenteki atxagarena, Ramon Gaizar Editorialaren 11 pauso, Zorizutan bendien eurikultuak, ipuin guztiak ez doaz gauzaren ingurukoak, baina doazenak benetan unkigarriak dira, Arantxa Horreta Bizkaiaren kuaderno gorria, zagutzen dezue, bere umeen bila ez Ameriketara joaten den etako aktivistaren edo terrorista. Ondaia hori, Angel Ertxundinen Zorio Perfektua, violentziaren testiguen ingurukoa, pelikula egin zuena, bereziki honan ere ustez bera. Montoyaren denboraren izardia, ematen du western bat dela, baina ez da western bat, da polimilioi bat bere gurasoak zaintzela baten, justo utzita dauka eta pesoera pasatuta dago eta bar, eta orduan hasten da mehatxoak jasotzen eta militarraren handik, zuzen. Niretzako ipuin libururik honena gauzaren ingurukoa indikan gainditu gabea, Jokin Muñozen bizialo, Olazaharreren zinezko maletak, sakanaldeko komando baten eraketaren eta nola ze bide jarraitzen duen komando horretako bakoitzak, Jokin Muñozen Antzararen bidea, ez ja novela, gerra zibila eta gatazka, euskal gatazka garaikida nola uztartzen diren, Arkaitzaren honen twist, zagotzen dezue, Zabalaren torturen abiapuntu horretatik sortutako novela. Gaizar Editorialaren Martutene, beste novela bat ez dena berez gauzaren ingurukoa, baina zeren azpian dudarik gabe euskal gatazkak sortu dituen arrakala sozialak dituenak izpide, azpian. Montoyaren azken afaria, pixka bat kale borrokaren eta horren efektu sozialen inguruan, familietan eta bar, edo Latergarrorek Gerra Txikia, iparraldean gara ari zen garaian errebesteratutako eta arekin lotutako familia baten inguru. Bueno, asko dago, eta niretzako honenak direnak edo honenetarikoak azpimarratu ditut. Eta hori kontutan hartu gabe ipuin liburuetan dagoen guztiak. Pixka bat etxerantz erratzan pasatzen alegia, eta horra adibidez badaude horren inguruko zerak antologiak, txalapartako aginetako mina bezala, edo ez da euskeraz, baina bai gaztelaniaz, ez da lehenengo ingelesez argitaratu egin zen, Mikel Ayer beren Our Wars edo gure gerra, no estaz gerra, ez da gaztelaniaz lengua de Tarrafon, nire ikuinen badago dietan horregatik,
Baina, bueno, argi dago, orain arte, nazioarteko mailan behintzat gure literaturatik arrakasta izan duten produktuak ez direla bereziki izan, gure gatazka malapartatuarekin zer ikusi izan dutenak. Baizik eta, neokostumbrismo folkloriko moduko batek, adeitasun pseudo literario motaren batek, edo gure poeismo partikularrek askoz ere arrakasta gehiago izan dute kanpoan, gatazkarena bezalako gai desagradable batek baina. Ari naiz, ez dakit, Unai Dorregaren eseperako tranbiari buruz, hau da alemanierazko itzulpena, Irmen Uriberen Bilbao, New York Bilbaori buruz, edo Carmele Jaioren Amaren eskuak bezalako lanei buruz. Gauza hauek arrakasta gehiago izan dute, eta ez hainbeste gatazkaren inguruko kontuak ez. Eta gero zer itxaropen gutxiago dauzkat, eta hau izateko gure sormarka. Besteak beste, azken finean gure terrorismoak nori, gure gatazkak nori interesatzen zaio. Are gehiago, beste gatazka asko zer potolo batzuk, beste terrorismo asko zer potolo batzuk sortu diren garaia. Azkeneko paradoxa ahaztu gabe. Agian, gauza, euskal gatazka ez dela euskal literaturaren salvazioa izango, euskarazko euskal literaturarena. Baizik eta gaztelaniazko euskal literaturarena, alegia. Eta, bueno, honek ja, azkeneko bihurtutako kontu honek ja utzi nago, erabat, finalitu bat. Bueno, interpretazio pesimista. Orain arte gurean idatzi den guztia, gatazkari buruz, baztertu egingo dut patriak. Jadanik ez, alategi ilunenera espaldin badu literaturari guztia. Eta ez bakarrik hori, hemendik aurrera asuntoari buruz idatzeko duen guztia, patriaren, ispiluaren inguruan neurtuko da. Hori da interpretazio pesimista. Gertatuko denarena, gertatzen ari denarena, fenomeno editorial honekin, nahi sartzen, fenomeno literario ditzen. Baina agian ez dugu horren pesimista izan. Baina optimista jarriko. Eta optimismoa ematen didana da telesail bat egingo dutela horrek. Bezala HBO ari da, lan egiten, izango da deneko telesail uste du gaina Espainian produzituko duna HBO. Kontuan hartuta, telesailek normalean egiten dutena da liburua irentzi. Liburua desagertu egiten da mapa. Zuetako batzuk goratuko zeate, ikusten duan adinagatik dela nire azken finean. Nor goratzen da Alex Haleyren novelaz, raíces. Goratzen gara telesailez, ez novelaz. Edo Winston Grahamen Poldark, buruz Poldark goratzen zarte zen guapo. Telesail, alegia. Edo, pixka modernikoa, hau da ja hogeita marruteko entzat, Michael Dobsenen eleberri trilogiaz House of Cards buruz ziten dagoenean, gogatzen gara denok telesailez, eta telesail amerikarraz gainera, nahiz eta berez Britania honkian kokatutako kontu bat izan. Eta, bueno, gero, telesailari buruz hitz egiten honek ekar ditzazke ondorio gainera oso divertigarriak. Errodatzen baldin dute Hernani, zeren batean agertzen, ekurri baldin badezuek konturatuko zeate, hor batean agertzen den herria, kasi con seguridad Hernani dela, kilo batzuk da. Agian Hernani hasiko dela turistifikatzen. Horrek Donostiari mesede egin dizaioke pixka bat, baina pentsazazue, egingo balute ez kale borrokaren ibilbide bat. Oda, zera, hori, hau da Hernaniko oraingo turismo horria, baina pentsazazue, sagar horien ordez, gazto pilota batzuk hartzea, dakit, gaztelu batxe, ez Hernani, no ditzateke. Baina, niri esperantzak ematen dizkidana, oza ez dela eskirten euskal literarentzako patriarekin, eta fenomenoa iragankorra izango dela da, niretzako kritika izugarri positiboa jaso ditu, baina batek batez ere niri eman zizkidan esperantzak. Eta orain, haber funtzionatzen duz hemen dator bideo.
Ah, que te estabas comiendo lomo, cuando no hay lomo de todo como, ¿no? Escucha. Por cierto, sí, déjame, me estoy leyendo un libro que... Ay, ¿cuál dime que el de Patria me encantó? ¿Te gustó? Bueno, pues me está encantando el de David Trueba, el último, que se llama Tierra de Campos. Tierra de Campos. Tierra de Campos, me está gustando. Es que a mí David Trueba me gusta. A mí también, yo no la... Bueno, pues tiene una novela de David Trueba que me encanta, que si no la habéis leído, Saber Perder se llama. ¿Saber perder? Léetela. Vale, esa me la voy a comprar, vale. Léete primero esta, Vale. Saber Perder. Vale. Es tan bonita la Vale, me la voy a novela. comprar, sí. De La verdad. de Patria, te lo digo, y mira lo que me pasó en Tenerife. Yo ya me había leído el libro y estoy en la piscina aquí en Semana Santa y veo a un hombre con el libro de Patria y yo de verdad, y me acerqué a él. Y digo, le va a encantar el libro, y dice, me está gustando, dice, ¿quién te dijo a ti que lo compraras? Digo, el final es apoteósico. Y digo, Jorge Javier Vázquez. Dice, pues de verdad que me está encantando el libro, y de verdad lo tengo que decir, yo leo, aunque parezca que no y la gente diga que no, yo leo. Y digo, ya, con ese libro, Jorge, yo nunca he llorado por un libro. Yo lloré con ese libro. Y con ese libro lloré. Y la aprendí verdad. muchísimo. Son dos historias que se te ponen la piel de la gallina. Es España. Ese libro es España. Por cierto, que me está diciendo Valle, pero así recomienda también 4 amigos de David Trueba. Ya está, Bueno, hau ekarri dut, por si acaso ez funtzionatzen bideoak. En fin, ez... Ja, beren Estebaren komendatzen baldin badu... Ez da horaz. Bueno, bromak aparte utzita... Seria bat, ez? Es España, Bueno, nire amorragarrien iruditzen zaidana da, nola, pues, Aranburuk ez, envidia, que por supuesto, batek pila bat saltzen duenean denok diogu envidia asko, gremiokoek alegia, ez eta orduan, baina nola ez duen errekonozita horretik egin den guztia, ez literarioki asuntoren inguruan, ez. Bueno, bintzazari guztiak irabazi dituen artean, orduan hasi da esaten errekonozitzen, beti ere gaztelaniazko egileak, Gerra Garrido eta Pinilla eta bat, baina ez logo ez euskerazko ezer, naiz eta gauzak itzulita egon, nik aipatu ditudania titulu gehienak itzulita daude gaztelania. Ez ditu ezagutzen edo ez ikusia ere nahi. Bueno. Baina ja enak eskin apiten moraz, ez? Bai, ez? Pero orduan, Paso egingo dut honetaz. Bueno, azkenean da, hau ere utziko dut alde batera. Bai, baina eskezi demora. Graciosoa zen, baina... Zen graciosoenak izan, baina, hori azkeneko. Euskal idazleen bizitzak ikaragarri interesgarriak eta apasionanteak. Beste mito bat, desegin egin gara. Eta, bueno, nik, daukat arazo bat literatura autobiografikoarekin, eta oso modan jartzen ari da, ez bakarrik gure literaturan, bezik buruko literaturetan, aipatu dizudana. Geroz eta pasatuagoa doala euskal literatura ingurukoetan, moda literarioak ere berehala iristen direnako nabaritzen. Eta, bueno, bakarrik 2015-2018 bitartean argitaratu diren liburu batzuk daukatenak kutsu autobiografiko handiak eta ez direnak poesiakoa. Ze poesia zen orain arte autobiografia eta zure bizitzari buruz eta batez zure penei buruz idazteko eta jendeari matraka emateko erabiltzen zen generoa. Baina orain ja, hori traspasatu egin da zehara, narratibara edo narratiba saiakeraren nazketetan. Eta, bueno, azken urte hauetan euskal literaturan ere joera hori hartu ikusten. Adibidez, Arretxo eta Ezkeren bidean ikasita, Jose Agustin Arrietaren Estalien gradora, Juan Gorosti diren zazpigarren eriotza, Juan Luis Abadaren Txistu eta Bio, Jon Arizain Miguelen hori Oehotzak, Unai Bilenaren Ahotxaietatik, Angel Ertxu diren Zu, Isotasunaren inguruan, Alain Agirreren produkzio guztia, Isita bezala, Bea Salaberriren Baionak ez dakit, Maide Agirreren Biotzero, Ixia Rozasen Beltzuria, Luis Gardenen Iztarien Ixidaldia, en fin, principios Ezkabako iesaren ingurukoa dirudi, baina azkenean autofikzioa da. Alain Agirreren beste bat, bialdiz erditu zinen Nita Zama, txoriak dira bederatzi, tere estoltzerena, bera punteak, en fin,
zauri bolodia hori ergilanena, azkeneko urtetako bere diario moduko bat, edo Sonia Gonzalezen errekaizea. Esate izan bezala, azkeneko 3 urtetan argitaratutakoen artean, kontutan hartuta gure produkzio maila, kopurua nahiko titlo desente ditela esango. Eta, nahi preocupatzen nago zen fikzioarena oso aldekoa. Ezkenean esan dizueten eta zitze egitera etorri fikzioaren defendatzaile bat naiz, eta horri iruditzen zait, arguiagarria dela fikzioaren kontrako joera gehiagizkoa. Izan ere, horren inguruko manifiesto 8 bat argitaratu nuen nire euskal literaturaren alde eta kontra liburuan, autobiografismoaren eta autofikzioaren arriskuen aurkako prebentzio dei batzuk egin dituen. Hemen dator, zera gaurko autopropaganda ja, inolako, zehari gabekoa, karetani gabeko. Ikatera talde hosi. Kritika hori atera zenean, Pakoaristik, Hortzalar gehigarrian, argitaratu zuen artikulu bat nire kritika hori kritikatuz. Hau, bizitza interesgarriak ditzen zen, nik, artikulan esaten nuen azkefinean idazleok ez daukagola bizitza berezik interesgarririk eta artikulu zitze ditzen zitzea da altze bat oso ondo egiten ez baldin bazen, ze posibilitatea bat dago. Eta orduan, artikulu bat dela zuen Pakoaristik eta besteak beste hau esaten zen. Idazle gehienen bizitza gehien inguruan egiten nuen aipamenari erantzunez. Hau zen. Nago, zalduak, hori esatean, burutu duela idazleok maiz burutzen dugun akatsa. Norbanako ni batetik itzein ordez, gu maiestatiko eta ordezkatzailea erabiltzea kolektibo baten eredu baginaz. Alegia, baliteke zalduaren bizitza zion biri gabeko egunean joaite izatea, lana etxea, baina gure idazleen artean errepasko labur bat aski genuke zalduaren egun anodinoak aixea. Eta zaska honen ondoren, azten da, Pakoaristik, euskal idazleen bizitza superinteresgarrien datuak aletzen, hasi Ramon Maderearen gandik eta iristitza handurertzen diren gana. Eta esaten ditu alako goz. Zein literaturak dauka munduan Everesta igo duen poeta bat, Ramon Madarea gabezen. Esan du izango zer kontatu ederrik espedizioi buruz atarikoaz eta ondorengoaz. Eta nik esatu egin, ez du besterik egiten bere poesia liburuetan, ja badaukazu hor, zertarako gehiago. Adibidez, Arkaik Zanok ere, gazte izatea iruzten ari den honetan, komentario, etzek diruditzen. Kontura zetorrenik, xadratzen, baina bilatu bako, baldu zer kontatu. Antz dezina zai, Kartaken egin zuen afaria Enrique Vilamatasekin, el diario Baskoren kontura, eta Juan Mari Artak Vilamatasi galdez. ¿A qué tal el concierto? Hau da, bizitza interesgarri bat. Nire gertatzen zaizkitadakoak, era da behiko. Eta ondoren, Joseba Sorrenenen bizitza ez alda maizu lan bat idazteko modukoa. Aida. Irakurri lagun izoztua, horretaz ari da. Irmen Uribek, Maria Solanda, Garantxa Horreta Bizkaiak ezagutu nahi dituzkeak bizitzak izan dituzte. Eta zutabe labur horretan ekar ezin ditezken beste asko daude, asko kontatzeko dutenak, homosexualitatea hitz egin dezaketenak, prostituzioaz, drogaz. Bizka bat anklatuta da, nogeiko da ikusten dut gizon hori, ze gauza loiak zer diren erakusteko orduan, nik sentitzen dut, baina Seixar Bitoriak defendatzen bezala jarraitzen dut pentsatzen egia esateko modu eraginkorrena askotan fikzioa da. Eta idazleak duen egin behar nagusia, bizitzan izan dituen bizipenak bizipen, dela idaz mailan jartzea eta ordenagailu aurrean edo lumarekin edo dena delakarekin lan egiten hastea eta sentitzen dut, baina hori ez da berezik apasionantea. Horregatik, ez dakit fikatu zearte, baina idazlei buruzko filmek normalen ez dute oso ondo funtzionatzen. Ez badoteako, beretan abenturilla bat erdian, zer egiten duguna da, horren aurrean jarri. Paradoja, idazleak bizitza benetan apasionantea badu, seinale ordu nahikoa ez duela apasionantea. Eta ni, Elizoni, ez leitzen zaion, ez hori.
hori, ez? Ni naiz euneko 1% dela talentua eta euneko 99 izerdia, ez lan egiteko ordu. Jon Irving nobedaileak zioen bezala, idarre txar bat da, bizitza duena obra honi interesgarria. Hori, alde batera utzita, maiz literatura autobiografiko hau egiten dutenek erabiltzen dituzten argudioa. Hau da, idazten dutela autosekatzen. Behaientzako idazten dutela. Adibidez, dena ipatu da garaien egin. Niretzat liburu hau idaztea desinfektatze prozesu bat izan. Batetik barrura behiratzea izan da, bestetik zauriek ditu da hartzea. Azkenik horrek sendatzen laguntzen. Liburu hau idazterakoan justu egin naiz eta jakin badakit asko lagundu dira. Ni neu apur bat gai beste deklarazioa. Sendatzen osatzen itzaren bizentzuta, sendatzen eta betetzen lagundu zidan lan hori idaztea. Martin Vidal, prozesu terapeutiko baten lehenengo poema liburu. Prozesu terapeutiko baten bitartean sortutako liburu da, eta zentzu horretan niretzako balio terapeutikoa izan du liburuaren idazketu. Bertan ageri degoz asko, kanporatu behar nituen uste dut, nolabait onartu eta gainditua izan. Ez bakarrik literatura, musikan ere. Nire helburua ez da abesti honak egitea, baizik eta sentimenduak kudeatzeak terapia moduan, joder. Claro, hemen ari gade, sentatu egiten zera idazte, baina zergatik aretatu behar dezu? Cojones, esan nahi dezu, hau da, idaztea balitza zuto, joian gordetzen dezu, jente asko egiten du hori, asko egin dago, eta jazta, nire, arkatu, baina nire helburua zerbait hona egitea, baldin bada. Ni horretan, beste gauza batzuetan, nahiko gaizki egiten zena Felizo Bejerorekin nago ados, esaten berak esaten da, artetan, norberaren burua gauzatzea, ez da helburua, baizik eta helburu baten atzetik joatearen eta lortzearen ondorio bat, izateko. Zoriontasuna bezala. Autorrealizazioa eta zoriontasuna saieska konkistatzen direnean. Beste gauza batzuen atzetik gabiltzanean, zoriontasunetik edo autorrealizaziotik desberdinak direnean. Aregin bat errematatzen tematzen naiz, eta azpiproduktu gisa, lortzen dudanean autorealizatzen naiz. Nik bilatzen dudana, bilatu dezakedan bakarra eta zorionez lortu nuena, obra hon bat zen, eta ez autorealizazioa edo zoriontasuna. Nire helburua ez da zoriontasunerako tresna, iristen dena iristen baldin bada, loa egunaren amaieran iristen den. Eta horiek dira nire ustez autolaguntzazko autobiografismo horren, horrela bataiatu dudanaren bi arrisku nagusiak. Obra bigarren maila batean ustean, norbere burua sendak eta autorrealizazioa lehenengo planoan jartzeko, eta egia literarioa zaztea, espaita egia, eta egia literarioa gauza behar. Eta horretan, Foster Wallacerekin oso ados nago. Zerbait benetan gertatu izanak ez du bihurtzen derrigorrez literatura hori. Are gehiago, Virginia Woolfek esan dakoa, egiak ez dauka literaturarekin inolako erlazio. Edo Rutu Modan, komikilari Israel darra, berari ere aldetzen zirta zergatik, ez dezu egiten horren modan dagoen, komiki autobiografikoa edo reportajezkoa, eta berak esaten ez nik fikzioa nahi hau dut. Fikzioarekin batzuetan gauza zintzoa kontatu ditzazkezu errealitatea kontatzen dezunean baino. Komiki periodistikoa jarduera politikoa da bere, zure iritzia eman behar duzu, eta nik ez dut uste nire iritzia horren importantea dira. Edo Toni Morrisonek aldarrikatu zuen, egia da jendeak respeto bitxi bat erakusten duela bizipen giza aurkeztutakoarekin, basado en hechos reales horrek. Novela honek irauten dutela sinisten dut ordea eta irudimena asko zera dirazgarriagoa izan daitekela reality show bat. Baina, buka desan optimista batekin, onartuz, arrizko hundiak dituela uste dudan arren, genero autobiografiko, autofikziozkoak badituela, posible dela, gora honak ekoiztea hortik. Baina beti ere Jorge Garrionen garantia hau aplikatzen baldin bat. Haren niaren poetiketan, lehenengo pertsonak abiapuntu izan behar du, ez el mundo. Ja pasatu naiz, ez. Da, diot, zera, konklusioa.
Zertan geratzen gara hortaz. Euskal literatur guztia baita garaikidea ere kakao da. Ez, we want to read it. Baina onartu behar da hezkuntza sistemak mito irararazten laguntzen. Euskal literatura guztia edo gehiena kalitate izugarri honekoa da. Gari niz erantzuten tratatu ditudan aldera. Ez, baldin eta onartzen badugu gurea honez gero literatura nahiko normala dela. Eta gure kritika literarioa agian ez behar bezain zorrotz. Euskal literatura liburu gehiegi argitaratzen da. Sekula ez da nahikoa. Kantidadetik kalitatea jaioko baita. Espero dezagun. Gauza izango da euskal literaturaren salvazioa. Ez, behintzat espainolez egiten den euskal literatura ekuazioan sartzen ez baldin badegu, Patria eta Baraderia, ez dugu jarri, ez dugu. Eta euskal idazleen bizitzak ikaragarri interesgarriak eta apasionanteak. Demostratzeke, da nire izanako azkidena. Hoxe izan. Euskarazeko eta gaztelerako proposamenak eskoletan pixat eredu hobea eskaintzen dela gaztelerazkoan. Iruditzen zaite. Nire susmoa da, ez da gizagatik, olako gauzak eskaintzen direnean, bide bat eskaintzen dela, hain zuzen liburu horiek gorrotatzeko, beraz, ez zaita intxarra iruditzen arretxe edo eskaintzen badela, gorrotatuko dute arretxe eta gorrotatuko dute eltunel. Bai, horrela ikusitan izan ziren. Horrela izan dirako. Interesgarri iruditzen zain. Gaina, nik da, jarraitu behar dezu, nik lehen aipatu dudanarekin lotu nahi nuen hori da. Niri iruditzen zaite oso bideratuko nik ikusten dudanatik, ez hori, literaturaren, alde batetik literaturaren irakaskuntza geroz eta gehiago bideratzen ari dela hizkuntzaren irakaskuntzaren alorraren osagarri izatera, nola idatzi ondo, nola hitz egin ondo eta lako kontuak, ez hainbeste literatura berak daukan balioa batik, eta hori da niri interesatzen da, bizioso bat naizelako, besterik gabe, ulertzen dut. Eta gero beste kontua da hori, lehen aipatu dizu da, fizika eta matematika maitatzen, ez diegu erakusten, nik ikaslei, suposatzen da, gauza utilak direnez, ikasi behar dituztela, ez? Eta netzako literatura ere gauza util bat da. Kontua da, ez du dara sinisten mundu guztiari gustatu behar zaioen literatura. Orduan, eskaini behar duguna ikasleari, nire ustez da, tresnak literatura ona eta txarra zer den desberdintzeko eta analizatzeko, testu literario bat ondo eta hori disternitzeko. Eta hortik aterako dira batzuk gustoko izango dituztenak literatura, ni bezala, niri ere derrigortu inaute liburu batzuk irakurtzen eta batzutan gorroto egiten dituen ere, eta beste batzuk, baina eta preocupatzen ez geran bezala matematika gustatuko zaien edo ez irakasten dugunean. Ez dakit ulertzen didazun zer esan nahi duan, eta alde horretatik iruditzen zait, material ona, droga ona eman behar digula ikaslei eta ez bigarren mailako eta batez ere, hori, zergatik batean, zeren literatura gustoko duenak ze lezio, gustoko izango duenak ze lezio aterako du disimetria horretatik. Euskal literatura txarra dela, konparatuta bestearekin. Hori da nire kezka, baina, agian esageratzen ari naiz. Askotan ikasleei jartzen dizkiogu planterak, liburu bat irakurri ondoren, hain zuzen ere da beraiengan gorrotoa sortzeko. Ze kolore zekan, protagonista nagusia zeraman zestakitzen. Egiten ari garena, askotan irakurketa bideratuta dago, azkileta bat gaineratzeko. Eta horrek sortzen, gai hori buruz egiten dugu. Seguro. Eta uste dut, bai da lagun ez eregina irakasle zela, eta zela, bultazka irakurketa, eta gure generazio berrik irakurketa dakar sormena garatzea, kultura, mundu horretatik ez egiteko modu
gauzak bidean. Ez da, nire galdera da, pixkat zer egiten ezake buelta emateko hori. Pertsona batek egin ezake zer ikasitxe batean, ez da, irakasle batek egiten duena. Lehen hezkuntzan eskaintzen zaie ordu bat irakurtzeko dela barruan adibidez. Bigarren hezkuntzan ez. Eske hori niretzat garrantzitsua da. Kasu horretan bertan irakurtzea ez kanpoan ja. Oso, gure txapak entzun ordez, adibidez. Ordu bat irakurtzen hautzen genuen bat. Eta hori igual, harrapatuko duela historia. Nik aldera bat egiten daukat. Nafarroako ekimen horren aurkezpen egin dugu hor pasaeran, eta, broma bat egin dut, Nafarroan egin hezkuntza askoan, eta gomendatzen dizut, kuriositate handia daukat, zer egiten dituzun portzentaia matematikoetan aztertzeko, aztertu lehiken Nafarroako irakasek, Euskarako irakasek zergatik galdetu dioten bere burua inbeste aldiz ze izan daiteke irakurketa egoki edo desegoki bat, tentagarri edo egokena delako. Eta zergatik, guztatik ez. Txantxabala, Eta benek, eta aldea handia dago. Eta asko postu nahu, ikin duzulako Nafarroko ekimen horren karatu da hori. Eta gero, galdetu menizuk horrekin notu, eta serioski, jazuz horretan parte hartu duzun, ala ez. Bai, eman dituen momentu batzuk, bai. Nola funtzionatu zen? Enuen azkenek, enuen eginda sekuentzia didaktikoa, eta bar, ez dagoela, astirik alako kontuetarako, baina bai, eman dituen izenburu batzuk. Eta zuekin harremanetan jarri ziren? Bai, jarri ziren, eta gaztidazle batzuekin. Edo, zerrendan agertzen dira nortzuk hartu parte, eta bar. Baina ez dut egiten nik parte hartu dudalako, hau da, jakin nuen, horri esker jakin nuen, zebestara Nafarroari buruz, beti dezera, ia ezer, EAEkoek, ez? Baina iruditu zitzera, mintzat badagoela, horarekin bat, eta ez da lehenengo aldia egiten dutena, edo dara batzate dute asko lan egiten horretan, eta bai, eta seguru asko bai, eta hori, askoz ere eskola komunitate erasotuagoa eta kosatuagoa delako, ez? Eta horren inguruan gehiago buelta bat dute, edo literatu zale batzu tokatu dira ez inguru horretan, eta hori esan duzu hori papera, baina askotan hori gara irakurtzea asko. Hori, askotan ez dugu hori egin. Hori laguntza eskatzen du, kritiko bat adibidez laguntzen du. Kritikaren horren importantea. Eta konpensatzen da adibidez, batzuk asko esatzen dute pentsarrik dira. Baina beste batzukonak dira, eta hor giratzen. Kritikak apoiatzeko eta laguntzeko, plazaratzeko, pauta batzuk ero duak egin, konsefu bat egiteko. Baina, klaro, kritika ere zintzun jokatu bat, ez? Baina, ez jokatzen. Bai, hor kontua da, orduak sartzea batez ere, hartu hori kritikak punto hor, den eusu, armiarmako kritikaren horrean, eta joan begiratzen, eta konparatzen, eta lan asko, ez, hori da. Horregatik, dago ekimenak, izan hori datekea horretatik, azken finean hauek bukatu dutena, enkuestatu ditugun idazle eta kritikari guztien artean, zeintzuk izan diren gehien errepikatu diren izenburuak. Hauei lehentasunen ematen zaie, ze hor badago kontsensu handiago bat, beste batzuk, apatzen ditugu batzuk, beste batzuk, ez. Nik esatera batxillergoan, Jane Austen, arrotasuna eta aurrekuzkoak bezalako novela bat jartzen. Gauza bat, gaina daukagun tema euskal idazleekin iruditzen zait, pixka bat, dauzkagu literatura universaleko lanik honenak geroz eta hobeto itzuliak, aprobetxa dezagun daukagun ondari hori, Jane Austen. Horrekin, hori da literatura maitatzeko kurso oso bat. Orgullo y prejuicio dauzkatu dela, pelikula hartzeko zanen, hor, sekuentzia didaktiko bat egiteko daukazu sekulako baliabideak nahi izan ez edo. Eta, karo, bai, egia da, norbait jarri behar da horretan lanean. Zeren, gauzak irakaslearen esku ezin ditu, zi. Baina, etikoa gaude, gaude segregazioarekin. Ez zela, jarri behar dira, baliabideak eskolean. Daukagu patronalarekin, pues bueno. Besteik?
Bai, bai, zen. Helburua zer da, droga ona konsumitzea edo droga konsumitzea, azkenean ez? Ja, ni dauzka poladak, esan nahi dut. Tiene años de soledad, partitura, kriston, liburu hon bezala, irakurri nire erotuta kriston du, no? Izango, igual edo narrapatu baina, claro. Nintzatek gauzartu, sastakite, oso postmodernoa da, ulertzen dute, eta baina, jo, a ber, ni adibidez hori, enaiz gai izan, zera, gustaltiko perdiendo, zera, irakurtzeko, baina nintzatek gauzartuko esaten truño bat denik, hau da, dago hiperbermatuta, kritika, da dio, bueno, ez nago harrapatu momentuenean, jubilazioa utziko dut, auskalo dut, baina ez. Algun momentu, eta nire izan behin ere, esate, gustatzen dut ikustealak esan betina, eta gauzak daude momentu bakoitzerako, baina, hau da, noizean behin, droga ona hartzen jakitea, hori erakustea nolabait importante iruditzen zait. Noizean behin ere, patata frikituz eta donos eta tiborratu gaitezke. Ez dut esaten ez, baina gero, en fin, gustatzen zaigu bodegon Alejandrora joatea, iristen baldin bat zaigu, zerbait romantiko aspatu da baldin bat. Bai, claro. Kasu horretan, droga gutxi konsumitzen baldin bada, nire aholkua da ahalik eta kalidade honekoa konsumitzea. Baina, bueno, hori literaturarako eta drogarako ere.